50 urte bete ditudan, eta esan diot, baietz, 50 urte bete nituela urtarrilean. Eta horrek ez dit berezik eragin, baina bai eragiten dit bizi dugun momentuak halako desorientazio puntu bat, esasosegu puntu bat. Adibidez orain, ez dakit, igaruan oraindik ez dut ikusi, baina ja liburu dendetan Gasteizen behintzat ikusten dira egutegiak, irailaren bukaeran ja 2015koak, edo abuztuan Gabonetako loteria ikusten duzunean bezala, ezta, pixka bat deskolokatu egiten nauten gauza dira. Deskolokatu egiten nau baita ere, aurrekoan Amari Irigoyenekin egon nintzen, este artean, eta gogoratu nuen, ia horren dela 25 bat urte hasi nintzela berarekin harremanetan, eta segurasko berari esker nagoela hemen, ezta. Baina ez dakit oso ondo zertan nabilen, ez. Batzutan Joan Belloren ikasle asturiarraren hitzak datozkit gogora, esaten duenean. Extraña profesión, la de quien se dedica a apuntar en un cuaderno las noches, los días, las emociones, los acontecimientos. Behar bada, lokatzezko garaia bizi ditugulako, Michel Gaztanbidek esaten zuen Alguien voló sobre el nido del cuco hartaz, garaia ura nolabait ere zineman, Donostian hori ondotxo dakizu orain, urrezko aroa bizi izan zela, baina gaur egun lokatzezko aro batean gaudela, ezta. Tele-errealitatea da nagusi, arinkeria eta berean kontrola ikaragarria, ezta. Nolabait ere sentitzen naiz irratia tunel batean sartzen garenean bezala eta batean joan egiten da, ezta, ia ez dago entzuteko aukerarik. Era berean irratiak berak, omen du sistema bat, hori Xabier Ergiziari uste dut entzun niola, minutu batetik aurrera isiltasuna aberia batengatik edo sortzen baldin bada, automatikoki badago aparailu bat musika jartzen duena. Beraz, isiltasuna ezin dugu eraman, ezta, lehen nintxok ere esaten zuen, zarata handiko egunak bizi ditugula. Eta nik berriz isiltasunean barrura begiratzeko ahalegina egin dut, ispilu bat jartzeko nire buruari, eta ispilu hori eskaintzeko irakurleari, ikusleari, entzuleari, identifikatu dadin, edo ez, erlatibizatu dezan, berea, edo ez. Eta bereziki, hiru artista patetiko, patetiko, apatiko, eta hartu ditut oso erridikuluak garelako, ara iruditzen zen, oso simbolikoki indartsuak zitzaizkidan bere harotasunean. Eta nolabait ere baita ere farandularen mundua, eszenariaren atzekaldeko mundu hori ere kontatu nahi nuen, ezta, bidaia furgonetan eta kontatzen dutenez itsasontziak, persona bezala, itsasontziak, petroliontziak, transatlantikoak ere zahartu egiten dira. Eta behin alperrik aldu eta gero ja zahartzen direnean erabat, lehorrera eramaten dituzte eta eskuz desegiten dituzte. Gizon batzuk arduratzen dira horretaz, eta gizon batek garraiatzeko moduko piezatan desegiten dute, transatlantikoa edo petroliontzia. Urtebete inguru behar izaten dute eta 1 milioi bat piezatik gora ateratzen dituzte. Popatik eta brankatik hasten dira. 2 muturretatik eta erdigunerantza. Eta halako batean, eskeleto hori, itxasontzia izan zen eskeleto hori, horren itxura makabroa da, sinistroa da, beldurgarria da. Nolabait ere, gure baitan dagoen zerbaiten isla, ez da, izan daiteke. Harik eta azken pieza geratzen zaien arte. Azken pieza hori ez da persona batek eramateko modukoa, baizik eta esku batean hartzeko moduko pieza bat, ispilu bat izan daiteke. Eta pieza hori langile horiek arima deitzen diote, itxasontziaren arima. Eta momentu batean isilean geratzen dira denak, itxasontzi izan zanaren arimari begira. Otoitzean bezala. Eta halaxe zan nire ahaleginare, arima hori, sintesilan hori egiteko, nire 25, 50 urtea duen irakurketa sintesi bat, nire gustoko testuak, aipuak, itxaropenak, obsesioak, frustrazioak, ordoaz, nire batean edo bestean.